Euskal Astea dela eta euskal mitologiari buruzko kontaira kontatuko dizuet. Belaunaldiz belaunaldi, ahoz aho, gure kultura osatzen duten pertsonai, mito eta kontariak iritsi zaizkigu historian zehar gure zaharrek fenomeno desberdinak ingurua eta natura berak ere ulertu dituzte mitologian oinarrituz. Bazen mendien eta basoen arteko herri txiki bat, herritarren artean Basajaun zuhaitzen artean bizi zela esaten zuten. Basoko zaindari basoen jabea. Egun batean Mikel izeneko mutiko bihurri bat alboko basoetara hurbildu eta astakeriak egiten hasi zen zuhaitzen. Adarakaputzen loreak zapaltzen ariak ibaira botatzen oso bihurria zen. Egunero egiten zituen astakeriak Basajaun beti Mikeleren begiratzen eta irupetik bere basoa zaintzen. Baina hainbat alditan Basajaun haserretu egin zen eta Mikel irukaratu zuen. Zelako sustoa, momentu horretatik aurrera Mikel basoa joaten zenean ez zituen halako astakeriak egiten. Berriro Basajaun basoko zendai bikaina. Arabazan edo ibazan zandaria, kalabaza eta ateak berdira. Basajaunen alboan, ondo portatu naturarekin Basajaun esaten duez kadina.
dugu bertan. Imanol, oso pozik ikusten zaitu, zerbait esan nahi duzu? Bai, hau zirrara, ekosistemei buruz gehiago ikasi nahi izan dut beti, eta basoan baldin bada, hobeto. Eta ni, han bizi diren landare eta animali espezie ezberdinei buruz gehiago ikasi dezaket. Hori da, Alasne, baso jaunak lagunduko digu abentura honetan. Bere sekretu guztiak babestu eta ezagutzen dituen izaki mistikoak. Prest zaudete? Bi ekitaldia basoan izan zen. Mapak eta iparrontzak eskuan ikasleek beren irakaslea jarraitzen dute baso horren. Bertan animalia eta izaki magikoekin aurkituko dira izaki bakoitzak istorio batuen kontatzeko. Begira beren landare hori jangaria da. Eta txoriuna zer espezie da? Galdera bikaina. Ikas dezagun behatzen eta galderak egiten. Naturak erantzun asko ditu. Nik beti daramat kuaderno bat gainean, eta bertan ikusten dudan guztia marraztu eta idazten dut. Eta gero zer egiten duzu? Etxeko liburuetan begiratu eta marraztutako landareen eta animaliak begiratu. Adibidez, zuk esan duzu landare hori mentuzpikata deitzen da, baina guk belar moduan ezagutzen dugu, askotan txikietan jaten duguna. Ara, zerako bitxikeria. Eta nire txoria? Pito barba ditzen da, irati betiko mozorroa. Zenbat gauza ikasten dutaren zuri esker Alasne, baina badakizuen mozorroaren bitxikeria bat? Zein? Mozorroek bere harrapakinaren bila ibiltzen direnean, ez dute inolako zaratzarik egiten. Bai, begira, jarraitu diezagun ea nola doan. Baina nor deurrean dago izaki hori? Baso jauna. Hori da, gure basoetako zendaria eta naturaren babeslea. Goazen zer esaten digun entzutera. Ongi etorri ikasle gazteak. Aurrera egiteko naturaren adimena bat behar duzue. Prest zaudete? Nire basoko animaliak asmakizun batzuk dituzte zuei esateko. Naturazaleak eta ikasle honak bazarete, gure basoko altxorra ikusteko aukera izango duzue. Aurrera azeria! Dizdira handia egunez, beroa eta bizia ematen ditut. Nor naiz? Erantzun zuzena, eguzkia gure natura bizi mantentzen duen izana da. Bera gabe, bizitza ez liratik existituko. Hurrengoan entregeak zareten. Aurrera ontza! Gure planeta ez hartzen dut, hasiak ermetzen zaizkit eta zuaitzako goretatinko eguzten ditut. Nor naiz? Erantzun zuzena, lurra gure hasiak ernetzeko tokia da. Bera gabe, ez genituzke basoak izango. Oso ondo egiten ari zarete. Horrengoan, aurrera oreina! Aranak zarkatzen ditut, tantaka jausten naiz, askarra batzutan, motela bestetan. Ni gabe ezerk ezin du bizirik iraun. Nor naiz?
bizia gora eta bera mantendu dezakeen bakarra, eta ura ez xautzea, gure lana. Aurrera utxintxa! Arnaz hartu eta zendurantz hasten naiz. Oxigeno eta janaria ematen ditut. Nor naiz? Naturaliko jakinduria eta respetua erakutsi duzue, landariak dira guztiaren hazia, guztiaren bizia. Beraiek, lurra, ura eta eguzkia erabiliz, behar dugun guztia ematen digute. Utzidazu irakasten nola babestu gure etxea. Hartu hazi magiko hauek eta landatu zuen hartuan, zaindu eta maitatu, ondo egiten baduzue. Milaka urteko zuaitza jaioko da bertan. Gure basoko animalia askoren etxea sortuko duzue. Eta gogoratu, zaindu gure natura. Laugarren ekitatea, etorkizunako konpromisoa. Basajaunentzun eta gero ikasleek ingurun babesle aktibo izateko konpromisoa hartzen dute. Beren jakinduria baliatuz natura babesteko ideiak prestatzen hasten dira. Txalo bero bat! Esperientzia honek gure ikuspuntua aldatu du. Orain badakigu ekintza bakoitzak balio duena. Basogaintzeko proiektu bat antola dezakegu. Edo animaliak babesteko guneak sortzeko ekimenak sustatu. Eta ura babesteari buruzko kontzientziazio kanpainak. Baita gure lurra garbi mantentzeko ekimenak ere, gure eskuan dago dena. Umeak eskolako topora joaten dira eta bertan Basajaunenan sinazia egin dute. Zelako zipolita egunero prestatu behar dugu eta guztion artean zaindu. Harro nago zuetaz, gogoratu, basoaren etorkizuna, gure esku dagoela. Itxarako naiz betetiko bihotzekin eta ezagutzaz, betetiko alimenekin gure ikasleek planetaren jendarek izango direla gaintzen dute. Inu txikienak ere ezberdintasuna markatu dezakala jakinda. Eta zeari emandako batasunari esker lagundutako zuaitza handiago eta handiago egin zen.
eskakizun berezi batekin. Gaur oso gonbidatu bereziak ditugu gurekin, euren eguneroko bizitzan euskara sustatzen duten pertsonaiak. Asier Villalibre, Naia Sillero, Nerea Lizalde, Eta Iñaki Txazarreta. Asier, futurista izatez gain, euskara zure artean nola zertatzen duzu? nik euskaraz hitz egiten du nire familiarekin eta lagunarekin. Eta bai, nire trompeta ere ulertzen du euskara. Entzun nahi? Naia, zure aktore eta idazle lanetan euskara nola erabiltzen duzu? Euskara nire sormen lanetan oso garrantzitsua da, eta orain zerbait oso berezia esango dizuet. Euskaraz hitz egin, JK! Irabazi arte! Nerea, aktore eta bezari gisa, euskara zure artean nola islatzen da? Euskaraz antzestea eta bestea maite dut. Orain euskarazte honetan euskararen aldeko ziri buelta bat egingo dizuet. Iñaki, musika munduan euskara nola bultzatzen duzu? Gure musikarekin euskara gazteen artean sustatu nahi du, eta hemen daukazue gure azken abestiaren zati bat. Mila esker gurekin egoteagatik eta euskara bizirik mantentzen laguntzagatik. Eta orain, gu geu garen abestuko dugu, Endor Sarmiento taldearen abesti bat. Prest! Baina
egingo nuke. Euskal Astea gauden arren, hemen dauzkagu. Kodeatik Blackpink taldea, Lisa, Jisoo, Jennie eta Rose. Lisa, zein da zure lehen abestia? Whistler da gure lehen abestia. Jennie, zergatik Blackpink taldea deitzen da. Bi kontzeptuen kombinazioa da, Black, indarra eta boterea, eta Pink, grazia eta feminitatea. Rose, zergatik Blackpink taldea lausa beti. Kuadrilla berekoa garelako. Jisoo, zein urte hasi zineten abesten? 2016an hasi ginen abesten. Jennie, noiz izan zen zure lehen kontzertua? 2017an. Eskerrik asko nire galderak erantzunak. Eta orain, kirolak. Isildu, mesedez! Kaixo, ni Lander aurkezlea naiz. Ni Ander Barrenetxea. Ni Iñaki Williams. Kaixo, Barrene, zein da zure gol hoberena? Nire gol oberena, bolatik eskalara da. Realetik atera behar banaiz, zein taldea joango zara? Tik atera behar banaiz atletikera joango nit. Zein da zure ametsa? Ametsa da, Champions League irabazi. Zein da zure jokalari gogokoena? Nire jokalari gogokena Messi da. Eta orain Iñaki Williams. Kaixo, Iñaki. Zein da zure? Zenbat gol sartu dituzu denboraldea? 32 golak sartu dut. Zenbat urte daukazu? 29 urte daukat. Zenbat falta egin didate dizute? 12 faltak egin didate. Zenbat penalti sartu dituzu? 2 penaltiak sartu dut eta oso pozik nago zeren eta kopa irabaziko dugu. Eta orain goazenea. Kaixo, ni Aritz aurkezlea naiz. Ni Lorea. Ni Nerea. Ni Mikele. Ni Marina. Lorea, noiz hasi zinen dantzatzen? 5 urterekin hasi nintzen Gerasolar dantza taldearekin. Nerea, zein urteretik hasi zinen goazenek parte hartzen? 2021an hasi nintzen goazenen parte hartzen. Mikele, zein urterekin hasi zinen goazenen? 23 urtekin hasi nintzen goazenen. Marina, zein da zure telesail gogokoena? Bandidos da nire telesail gogokoena. Lorea, zenbat telesail egin duzu? 3 egin ditut, Motos SL, Netflix eta goazen. Nerea, non bizi zara? Bilbon bizi naiz. Mikele, zenbat urte dituzu? 25 urte daukat. Marina, nora joan zara dantza ikastera? Dantzik taldera joan naiz dantza ikastera. Eskerrik asko guztioi.
Zure
zera joan zen. Zelako logure handia zuen neskak. Pititxu, esnatzeko ordua da, goazen, altza bizkanaka. Esan zuen aitak eta pertsianak igo zituen. Sukaldean aitak esnea berotu zuen eta zerealak jarri zituen katilu batean. Haizeak gozortu zuen, gogotsu eta sagarren zatiak da batean jan zituen. Oso goze altxatzen da beti. Tripandia zara gero, Oso ongo, horrela indarrak topera. Gozaria hartu ostean eskolara joan ziren, eta han elkar agertu zuten. Haizearen aita kezkatu zebilen aspaldi bere jatetxera gero eta jende gutxiago joaten zelako, eta gainera aste horretan itxi behar izan zuen sukaldeko konponketa bat egiteko. Zerbait egin behar du. Pentsatu zuen. Zer edo zer ezberdina izan behar da. Agian lokalaren dekorazioa aldatzea edo beste menu bat eskaintzea. Etxita nago. Ezin dut gehiago. Tira, gaurko etxeko bazkaria prestatuko dut. Haizea ez da ezertaz enteratu behar. Beti bezala, haizeak etxean bazkaldu zuen. Mahaian eseri zen, eta aitak dirista platerkada eman zion. Zer gertatzen da? Ondo daude hori beroan? Galdetu zion aita. Aitak, diristek zapore erralua daukate. Esan zuen haizea. Ez esan lelokeriarik, doia. Benetan aita, daztazu. Aitak plater sakonetik koilara bat hartu du, eta... Ene, abazoia duzu maitia. Erreta daude, barkatu. Ez dakit buruan non daudan. Beste gauza prestatuko dizut. Lasai aitatxo, bestera honera jango ditu. Haizea konturatu zen bere aita despistatu eta kezkatu zebilela. Zer gertatuko ote zitzaion? Gau horretan sukaldeko lagun guztiak mintzatzen hasi ziren. Zer egin aldugu haizearen aita laguntzeko? Bota zuen sagarra. Ez dakit. Nik hau denbora luze egon naiz piztuta eta burua bero daukat. Ezin dut pentsatu. Esan zuen dameak. Baina zerbait diskretua izan behar du. Esan zuen azaloreak. Bai, neuztania modukoa. Erantzun zion zartagen batek, eta guztiak barrezka hasi ziren. Plan bat zu txikian pentsatu behar dugu. Zuen oskailuak. Zuek badakizue gauza asko entzuten dituala hemendik nire barruan. Esan zuen oskailuak. Gauza bat burretu zait. Gure jabeak arazoak ditu bere jatetxean, eta agian errezeta bat asmatzen badu jende gehiago joango zela uste dut. Behin kipula batek kontatu zidan platerazko kasualitatez edo istripu bati esker sortzen direla. Adibidez, ezagutzen ditugu kuki izeneko gailetak emakume batek asmatu zituen nahi gabe. Emakume honek egun batean kakao barik geratu zen eta txokolatezko zati batzuk sartu zituen gailetak egiteko orean. Berak uste zuen desegingo zirela, baina ez. Eta horrela kukik sortu zituen. Hori oso idea ona da, nik horrela arrastuko nuke plana. Izan zuen sardezka.
Eta besteei azaldu zeien berak pentsatutako plana. Hurrengo egunean larunbata zen eta aitari ogia egitea gustatzen zitzaion. Mas egiteko osagai guztiak hartu zituen eta amaitu ostean labera sartu zen. Etorri haizea, ogia prest dago, zati bat nahi baduzu. Haizeak ogi buska bat hartu zuen eta ahoan zeukanean aurpegi arraro bat jarri zuen. Aita, uste dut berriro okertu zarela. Ogi honek zapora bitxia dauka, baina oso gozoa dago. Azukrea bota diozu, baita kakao ere. Ze ona, esne pizka bat jarriko didazu ogia bustitzeko. Aita zur eta lur geratu zen. Berriro sukaldean akatzak zer egingo zuen buru horrekin pentsatu zuen. Ogi zati bat hartu zuen eta zaporeak harritu zuen. Baina nola gindu hau, oso zapore ezberdina eta gozoa du. Gatzontzian begiratu zuen eta han zegoen errezetaren gakoa. Gatza ez zen gatza, baizik eta azukrea eta kakaoa nahastu zuen zeukan azukreak. Lastana, entzun, akaltzekin asko ikasten da eta gauza onak atera dira. Adibidez, gaur nahi gabe osogia asmatu dut. Naiz eta okertu, zuztori aurrera. Aita, zure gozogia asko gustatzen zait. Mauka jaten zuen haizeak aitak asmatutako errezeta. Sukaldeko lagun guztiek irribarre egin zuten. Euren planak arrakasta itzela zan zuen. Aita ezin konturatu, bera ez zela izan azukrea eta kakaoaren aldaketaren erruduna eta errezeta izugarri zen. Zelako oskailuak, lapikoak, koilarak, sabelak, azaloreak eta besteek hartu zutena. Haizearen aitak hurrengo astean berriro jatetxean ireki zuen eta bere gozogia sartzen hasi zen. Jendeari asko gustatu zitzaion eta berriro beroak izan zituen jatetxean. Gogoratu, ondo jaten baduzu, ideia gehiago izango dituzu eta akatsak izan ez gero, ikasiko duzu. Zigortuko ninduzun nik ez egindako zerbaitengatik? Ez, are, noski ez. Ze ondo ez ditu darako txeko lanak egin. Zergatik zaude zanpa egiten, niauka egin horrez? Azurako ezin dut beste hizkuntza bat hitz egin? Semea entzuzia zaharra eta potola ikusten nahi. Zer daukat, semea zer daukat? Mama, tienes toda la razón. Oso erraz, andereño. The cat catapluming the water. Glu, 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 and not más miau, miau. Lehen musika esaten dio lekusuari. Zori batek izan dit drogatzen duzula. Zuzera drogatzen duzula, txerritzen duzula. Gauza bilara joango nahi. Hazi horretan, ez bueltatuko zaz. Bi egun eta gero bueltatuko naiz plazer. Bai,
Eta non dago nire aurkia? Zebilara joaten dena aurki barik geratzen da. Aita, aldean naizenean amamarekin eskonduko naiz. Aizu, ez izan bubakeria, nola eskonduko zara nire amarekin? Zu eskondu zara nirearekin. Aita, zer pentsatzen duzu alaba hain ederra izateaz? Ez dakit, galdetu aitonari. Maikia, zebeari aldatu alduzu. Pentsatu nuen inoiz galdetuko dituzuela. Uste alduzu bezetiko eman aldidatela? Nola esaten da lagunoko ditan nire txitxinagar? Patxitzen. Eta zer esaten dio zizarren bat besteari? Joan munaiz abaretik buelta mate bat. Aie, daba naiz. Rosquilla, banaiz. Aizu, etorri beste bat. Mesedez, etorri beste bat. Aizu, etorri beste bat. Baina zenbat edan dut? Laura? Mediku, zer gertatu da? Zure semea galdu dugu zirurgian. Ez, nire semea ez! Bai, baina jakitu dugu komunean zegoen Facebookarako argazkiak ateratzen. Ama, mugikor bat nahi dut. Baina, zergatik? Badenak dutelako. Eta dena botatzen badira banako batetik zu ere bai. Ba ez, beraien mugikorrekin geratzen naiz. Ismana, zenbat dira pi bider bi? Oso ondo. Eta Lara, zenbat dira pi bider bat? Lara, zenbat dira pi bider bat? Aizu, esan dakien nire alaba 4 urte daramaten bizikletaz joaten. Hala, lekutan dago zehar honezkero. Mediku bat dago mendik. Ni, Eta zein da zure espezialitatea? matematikako medikua. Lagundu nire lagun heltzen ari da. Bat gutxi dago. Haur bat etxeko lanak egiten ari
Eskerrik asko erantzuten dio bere semea, toloia ipini aurretik. Zure batek koska egin ditan. Kobratu? Ez, oska egin ditan. Tok, ireki atea. Nor da? Polizia, hitz egin nahi dugu. Zenbat dira? Bi gara. Ba, hitz egin zuen artean. Kaixo semea. Kaixo ama, bira pisa daukat. Lehenengoa, 10 bat atera dut matematikan. Oso ondo lastana, baina bigarrena zein da? Ba, lehenengoa gaixo horrela. Mediku bat eritzegeratik ateratzen da. Kaixo mediku, norak da dena? Dena oso ondo atera da, baina oxigenoa ipini izan behar diogu hautsak. Baina guk barrizena ipini nahi genio. Aita, ama, gaur ez dut ikastolara joan nahi. Zerraitik ez dut eskolara joan nahi. Lehenengo aspertzen naizelako, gero logura naizelako, eta azkenean Nintendo Switcharekin jolasten naizelako. Bada, joan behar duzu, lehenengo, zure eginkizuna delako. Bigarrena, 35 urte dituzulako. Eta neska, ikastolako zuzendaria zarelako. Mediku jauna, arazo larri bat daukat, nire puskerrak ez dituzte usainik. Baina, hori da posible. Bueno, bat, oraintxe. Hori oso larria da. Ebakuntza bat egin beharko dizugu. Non, Ipurdian? Ez, gizon, sudurrean.